Lur hau aurretik plantazio hau egin orduko pinudi bazen. Itzizan, nik ganau ebe eukin euen, eta 4 urte inguru ikutu barik, eta gero egin euen landaketa hau. Eta lurre preparen euen 1,3 metro inguruko franja bat, lerro bakotzeko. Preparazio hori inda gero landatu neuzen, eta neuen markoa izen zen 6 bider 4. Kontuen eukite, 4 arbola bakotzeko distantzia eta pasilloe 6 metrokoa. Patroie, aukeratu neuen patroie 106 edo M6, segun ze baridadetan, eta handik aurrera arbolak nahiko progresio ona eukidere. Eta momentu honetan 13 urteko arbolak produzioan aspaldi sartutakoak eta produzio interesantiek lortutakoak diez. Hauze da, adibiderik garbizena, lurre asko jota espadau, lur asko gaur egun aprobetxablit dila sagardo-sagarrak edo fruta orokorrean erabiltzeko. Naiz eta, igual aurretik pinu egonda, pinu egonda be aprobetxablit direla. Nik uste dut, ekoizpen estensiboa edo olako ondo manejo ona eukizkero produzio desentiek lortu aldirela. Eta kostu gitxiagaz. Egongo direz gaur egun kostu handikoak eta struktura handizegaz eta lortzen direzen produzioa, baina hemen plantazio hau adibidez igez eta ere bat eta pikuen 40 tona lortu gendu zen. Orduen, eta ez da hemen inbertsio handigirik sartu, lurre be baso bat izenikoa da. Eta ez da bier intensifikaziorik fruta gintzan. Ekarri sagarrak, esplanada txiki honetan pilo batein, eta hor hasten da prozesua. Nik esango nuke nasketa edo sagar baridadiek erabili behar direna bai sagardorako eta sukurako garrantzia handizedekila, zein erabiltzen den halako produktua urtetan deuelako. Normalien, sagardorako garratzak eta mingotzak guretzat hobia batiez, emaitza hobiak lortzen diez bodegan eta konsumitzerakoan, sagardoara konsumitzerakoan. Gozoak, gesak gitzi hau. Eta gero sagarsukurako hor esperimentu askoen behar diez, kombinazio asko, baina normalien be sagar gozoa baino emaitza niretzat hobeto funtzionatzen dere garratz puntu edekin sagarrak. Lehenengo uregaz garbitzen da, garbitu eta transformatu behar duen tokire berak uren zirkuituak eroaten dugu. Han ustelen bat agertzen bada edo zikine edo zera aparte egiten da. Apurbete selezio puntue bada. Handik aurrera egiten dugune da eskuz kargetan dugu sagarra matzakan tolbara. Matzaka horreka makinak egiten duena da sagarra apurtu edo pasta bat bihurtu. Pasta hori gero prensa baten bitartez sukua atara ahal izanateko. Prentsati pasatuta gero sukua deko edo mustioa. Orduen, alde batetik hemen egiten da gehiena momentu honetan produzio horik handizena sagardorako da. Sagardoa egiten da kupeletan ipini eta ia berehala horre transformazio basek sortzen direz, hori prozesu bata, hartzidura prozesu bat, fermentazio prozesu bat, luze joaten dena, hilebi edo 3. Beste zati bat doa sagarsukura.
hori ja berehala transformatzen da hor. Temperatura baten ipini 39 45 gradu bitartean pasteurizatu eta produktua ja dekogu almazenien. 24 ordura hori ja produktu hori amaitutu dau eta enbaseute. Ni pentsaut atal bat aiztute dekogune edo, ez dakit, aiztute edo, garrantzi gehiago beharko jakona da salmenta zuzena, baina baserriti bertatik. Neurri baten konsumitzailepe ikusi dira baserrien zerreiten den, baserrire hurbildu eta azken baten baserriarentzako komodo dalako. Hori beti eginda gure baserrietan. Baina bezeroak eta baserriek gaur egun, ez da, Durangalde baten, ez daki Urdaibain, eta baserriek ez da urrin. Ez da urrin konsumitzaileatik. Lehen beti eginda hori, bai gure aurrekoak esnia zein ere, hortuarizekin, segaitik ez frutiagaz, segaitik ez agardoagaz, ez da, ni pentsaut hori funtsesko dela. Gazte batek gaurre instalatzerakoan, hasteko olako inbertsio handiegirik eta konpromiso handiegirik inbertsio aldetik ez hartzeko. Gero horrek suposatzen badau lehenengo gudutik agobiatut egitea. Horrela ezin da. Eta ez dakit hori askotan kontuen hartzen dugu. Lana eta pazientzia. Ez dago beste ejemplorik.